Joarra Izpuruaren konpainian, Ataun Irratian, orain hasten da eguna. Asteko egun guztiak ezberdin egitea da gure naia. Berezitasunetik hasten baita gure nortasuna. Lehenengo kafe hori hartu ondoren egunariekin eta agian bigarren bat hartzeko garaia ere bada. Hasi eta astearen arteko ezberdintasuna handia baita zure gogoko irrati bat entzuten duzunean. Ataun Irratian, bide ertzean. Egunon Euskal Herria, zer moduz goizeko 11 jo ditu ordulariak, larun bat ondenoi! Beno, zer moduz, gaur ere larun bata, otsailak 15 ditu, goizeko 11 ordulariak jota, eta hementxe gatoz, bidertzean saio berri batekin. Gaur ere, askorako eman behar digulako saioak eta horretarako, noski, ez nauzuen ni neu bakarrik hemen ditut alboan, Leire Perlines eta Anemuro, egunon bioi. Egunon. Egunon, zer moduz dikote. Pozik. Zer? Ez beti bitzen gara burrukan, zeinek itzein lehenengo. Ja. Beti kolapsa hautenga gaurrez. Gaurrez. Vale. Ja daukeu sexto sentido hori lantzen aia Leire oso ondo. Hombre, poliki, ala, esperientzia hori hartzen. Beharko. Ja, inbeste tertulia eta gero, Ja. hombre. Ez demajungo Ja bazan garaie. Ba, desente. Eske ez dugu horrela inoiz zenbaketarik egin, baina ni duela gutxi arte ez nintzen konturatu ere aurrenekoa noiz hasi genuen, izan zen udapartean edo, joan zen udapartean edo, okerrez baliman naiz, hasi nintzela webunean kuskusiatzen, eta esan nuen, ostra, ja hemen hasi genituen tertuliak eta bai? Osea... Eske ni akordatzen naiz oain dio estudioko beste alden gendenen. Behin Leire etorri zala, nere sekzioa Leire etorri zan eta komentatzen haitu ginen gauzak. Joan, ni baino gehiago gogoratzen duzu. Bai, behin etorri zinen. Dezak hortik aurrea, gero nola zein gendon. Hortik ja, palante. Al estrellato. Eske... Madre mia, zer moduz bestelakoan bikote ondo, otsailaren erdiarez zapaldu dugu, atzo San Valentin, en el sentido, zakit. Hanetan hipozik, zu? Nire bai. Bai. Ondo. Oparitu dezula rosa batu zehose. Ez. Bomboi kaja bat? Jode. Ez da ere. Ba, gaizki. A ber. Ez dut egun hori hola nere bizian osbatu. A ber, galdera ez dizuet zentzu horretan egin. Bueno, baguk bai. Bueno. Nahi da untokitik hartu deu. Ja, ikusten dut, baina ez nik bizitzan ez dut ospatu orain goz behintzat egun hori. Jo, arroidan gauza politxekin. Zer dauka, beste eguna bezala xedata. Bueno, baina bizipen berrik, ez dakit. L'amour. Sin más. Osea, benetan. Ai. Que soso. Grinch bat da. Grinch. Bai. Ta zuk, Leire? Ni pospozik, ni ondo, betiko martxan. Vale. Living la vida. Aiene. Eta ez du pasau behar, hemen por alto, izan diela, zure herriko festak, ane. Izalgo festak. Ostras, zemuz? Ondo. Otzain digu, para variar. Eta... para variar, ¿qué? Ondo pasadeu. Bai. Ze guai. Txarrena, San Blas, kuadrilla une astelena tokauzala. Claro. Eta hemendik aurrea, okerrago, oaindik. Ze hurrengo asten, hurrengo urten, aste artea tokauko da. Tardon, nola... Amigo. Estizkera jai hartu da aurrea. Bai, ala inbarko deu. Zubi potente bat montatuan, Bai. Bestela ez dago besterik. Ala inbarko deu. Baina, bueno, errauskila janditugu. Jo, hori bai hona. Dantza pixka batein. Jose Luan nahiak etorri zan. Jose Luan nahiak. Eta plaza beteta. Poko se habla. Bueno. Eta hola, xe, ondo. Bueno. Nota hona ematen dira tortengo festai. Bai. Moztengea. Etzatea azaldu, hori iren berra dau. Ni honintzen jutekotan, Eta ez da batere broma. Baina azkenen behar saina gaitu baina. Aiba. Baina, bueno, intentziok balio do. Eta eskertzen dizut. Ez beste batzu bezala. Nik ez dut intentziorik eginan ez. Ikusten zaitut kristalaren reflejoan. Kristalaren ikusten geha. Ez nuen intentziorik ere egin. Ez. Onartuko du, noski. Eske, entzulentzako gaur tokiz aldau naiz.
Eta orduan, ordenadoren pantailakin ezkia ikusten elkar, baina bilau ja modu elkar ikusteko. Aizu, ez zuek hainbeste gauza eskatzen dizkio zu ez zuzendaritzari, banik hau eskatuko diot, osea, eske ez dakitze gestio klase den hau estudio batean, osea, pantailarekin mikrofonoan dagoen pertsona bat tapatzeko. No? Ba... Sartu liburu batzuk azpinda gora jo. Eta gora jo. Eta hau pixkatan Txikitxoa, txauta, ni makurtzen manaiz, igual ikusiko nizuke. Zer ikusiko zen idak. Ikusiko barka hau. Zer, ane. Ikusiko Oso ona jar. Zintuzket. Ikusiko Ez zintuzket? dakit. Bai, claro. Eliar. Ikusiko zintuzket, ane. Zintuzket, bai, arrazoi duzu. Ui, Barka. Ui, nervioso jarrizia. Baina baitu, hola saludatzen maizut ikustea zu. Bai. En fin. Baina sosito pixka. Earki. Bai. Bueno, gaur hilabeteko bigarren tertulia dugu, bigarrena gonbidatuarekin egiten dugu, beraz, bueno, ikusiko dugu, ea nor datorkigun, eta zer kontatuko digun. Batek daki. Sorpresa. Auskalo. Bai. Bueno. Leire misteriosa gartzen danen. Bai. Ez que ez da nahi teiken, osea... Ja. Jope. Bueno, bikote, abiatuko dugu gaurkoa hoi bezalaxe abestitxo bat entzunaz, eta horren bueltan gure gonbidatuari emango diogu basoa dos. Oso ondo. Super. Venga, guazen astera. Bide ertzean, Joar Aizpurua. Escribir algo que duela porque me jode que todo se muera. Puedo dormir con esta pena, pero la culpa es una cadena. Mientras yo me retuerzo en el dolor del ángulo muerto para curarse. No hay atajo en mi WhatsApp. Muy abajo. Hace frío en Donosti, es puto verano. Como Olivia veo tu cara en cada coche blanco. Sigo en esta habitación, pero ahora duermo solo. No cogiste nada, pero te llevaste todo. No uso el corazón azul, casi no me acerco al mar. No sé si me despedí, ni si esta puerta va a cerrar. Como dice esa canción, esto no era para ti. Tengo miedo a sentir tanto, pero más a no sentir. No sé muy bien qué hago aquí. Mirando atrás no soy feliz. Cantarte así no va a servir. Ya no escuchas Merina Gris. Ya sé que tú eres así. No piensas tanto, eres feliz. Cuánto tardaste en olvidar cómo te hacía yo sentir. ¿Pa' qué te voy a mentir? Estoy mejor
Bidez bizi, gozatu, dantzatu, baina batez ere irratia piztu eta entzun. Bide ertzean. Bueno, bidertzean saioan, hementxe gaude, Ataun irratiaren uinetan, eta esan dizuegu gaur kontu asko ditugula egiteko, gonbidatua etorri zegulako, hilabetean behin, gonbidatutxo bat biltzen dugu hementxe, Ataun irratiaren estudioan, eta gaur ere, ez dugu gutxiago egin ez da bikot, Ez da bat ere. Ez da bat ere. Ez da bat ere. Bueno, hemen nabil ni ordenagailuan leire pixa bat Euskal Herriko mapa zabalduta ze jolas bat planteatu diguzu eta ez dakit egia esaten nahi balin baduzu nondik hasi ez da ere. Eske gero entzuleke jaukoa, kultura da saio hau. Ai leire. Egie da, a ber. Jarri diguzun tonka erraza ez da. Bai ez. Bai, hanezu ze, ni oso galdutan hau, ni hemen nahi naiz herrik behi da, baina... Bueno, entzulegu bekauko dugu, zer zuen. Hostia. Pufa. Ze pasatzen. Bal, ez. Bueno, konzentra hau, haitu gonbidatu itzegin eta ber pista matemate zuen. Vale, ados. Vale. Bueno, orduan, nik esan barret naula superpozik. Nau gaur entre colegas, básicamente. Ni nau hemen, egongo banintze bezala, kafe bat hartzen launekin, nau. Hori da asmoa. Bai. Leire, hori da asmoa. Beti oten ez hori, baina gaur are gehiago, bereziki. Gaur nau, chill, hola. Bueno, orduan, jo horrek esan duen bezala, daukegu beste behin, beste gonbidatu bat, emakume bat, bizkaitarra, 24 urte, eduki sortzailea, idazalea eta beste hainbat gauza, Janire Atxurra Lekanda, izena beak, eta hasi behar dugu aurkeztu baino lehen, jolas bat, iriki behar dugu, bale? Bueno, Janire, ongi etorri, egunon. Abra, una xili-xiliki hau. Eso está así joie botazte zorak, baina, bueno, eso. Zemuz. Ondo, oso ondo. Eskerrik asko, konbidapena gaitik benetan. Neue superposinga. Que guai, que maravilla. Goierritik, beste behin. Bueno, Ataunen bizitzan bigarren ez egona. Baina, beti hemen jentea da jatorra, gehiago etorri bikot. Hamen gustora, itxuzo dauna. Egiz esan, baina, bueno. Postenga. Bueno, txikiz, orduan jolasa zein da. Janire, bakiu dala bizkaitarra, eta bakiu dala markina semein ingurukoa. Baino, ez da bertzakoa zehazki. Vale. Da inguruko herri batekoa. Eta horregaz pista asko mondonaz, ze aziritzerine, TikToka daiken, esan daben aleirek, misterio zanian nunguna zen, inok ezekizien? Baina, jentik bizkaitarra nintzela be ezekizien. Asi que zuek hamen egot, berba purbati aritzen bat atrapetu zuen da, zuek, badaki zuen. Bai, gero egia da, igual kanpotik ez bali mokoze presente asko markina o inguruko pertsona bat, igual euskalki antzeko iritu eke, baina gero ez hautzen baitu zubi pertsona, herri diferentekok, bakizu, notatzen da ez dala euskalki iguala. Vale. Orduan, bueno, hasi, botatzen, a ber, esmatzen zuen. Jo arrasi du. Claro, venga. Nik bi deskartatu ditut, Hane. Bi herri deskartatu ditut, eta fijo ez dela bietako inungoa. Eta zein die bi herri horiek? Zarautz eta Ondarru. Fijo. Eski azkarrazia, Hombre, horregatik destakatzen nautean, Bai, bizkorra. A ber. Ni Google Maps hemen irikitan agota. Herria hundi bada edo txiki bada? Ja, claro. Txikize, semaforo badekegu da, bera ez da obsoleto gatu zan. Ostra. Da kale bat da bakarrik. Bueno, hola, esan da, Ataun izan zeken baita. Ez badabil, zeni gorrixen jando. Bate onda da, koma idio, zelduna da gorrixen. Dios, gainera urrunetik ikusiat gorri paretan. Baina, bueno. Lekitxo orduan, deskartatzen dugu. Ni buruan nuen, baina... Baina, eske lekitxo, ipintxestezu hemen algun lekitxar bat, da, eske... Bai. Ez da, buah. Nik bauket lanen. Lekitioko bat eta... Bai. Diferentea da. Bai. Baina, ulertu nek ez da, konfunditzi, baina... Sarautz esan duzunin, nik eno banin bidizu, esaten, jentiri galditzen ez da, nunguna, jentik ipinizten Sarautz.
Baina, Sara, norotz joan, Sara? A ber, nesatot, ez duzu entzun, ez dut Gipuzkoan Sara egon, zupentzen bazu nire euskari Gipuzkoko dala. Hortik azile, baina, jentik pentsau ban, ba? A ber. Osa, pista botatzen jondeik pixkanaka, vale. esateztu. Zuk nahi zu esan pista? Honik esan eskualdea, esan daikeu, nungoa dan. Bota zeuk. Nik, bale, Leharti bai. Buah, Hor gareko kauta. Bai, izta. Kaldu naiz ni, berdin. Ibarra. Lea Ibarra? Eta Arti bai zer da? Markine... Nik? Buah. A ber, esan gotzut, lekitxora baino eskuten garagu. Vale. Adios! Bai, Igul hori larrek izan da. Vale, nik badota behar dut. Ja. Ze izena grazioso iruditzen zaterri horrena. Ba kontu ze. Nik bat dut buruan. Esan daiket? Preparau txalok, bazpare. Vale. Ja nire, Bai. ispasterrekoa zea? Ez. Baina esabi zurrun. Venga, Joar, oain zuri, Ostras, tokatzen zazu. Entzulen batek asmau balimado, o uste balimado asmau dola, jartzeko. ez zabiltzurru. Gure telefonoa. Nola dan, Bai, momentu. Instagramen, reels ematen, komentario ematen. Txoina, oain zango izuet. Izpasterretik oso urrune. Entzuleok, 6 0 bost, behatzi, 0 6. Toma, horri datzi. Horra idatzi. Bueno, Joar, azken aukeratxoa. Izpasterretik oso urrunez. Vale. Zuk ikustezu hemen? Bueno, oso famau esan, niak hortana, lehena, onja ez, baina rock egun eukite bendun. Rock? Eta genti Bilbotik etorte zan autobusin. Amoroto? Ez. Buah. Uste gaizki egian gelditzen. Bai, ez. Bizkaiko A ber, geografia baina ez eskiztau bate gabiltza kontrolatzen. urruti, hombre, izpasterretik amorotora badago bidea, baina... Baina gare Google Mapsekin. Ja. Ez, esatetzut oso gatxada. Nik pare bat pertsonak asartau ben, da, osa, Eske- txokauta dana esazten, ui. Gatxarra Irerri zaie. den undauen dakizenak, Eske, ari naiz memoria egiten, ea kasualitatez leireri entzun izan diodan egunen batean. Bai, seguro baietz. Ja, baina ez naiz erortzen orain, hemen ari naiz begiratzen herriak eta... A ber, beste pista bat esango dugu bestela. bota. Buah. Osa, bilau mapsen, kokau markinan, Bai. eta ea ingurun zea azatzen zazuen. Bai, izta? Joder, baina eske ja orduan markina izpasterretik gertu... Ja, 10 minitxu da askotxin, markinera. Da, 15 bat, lekitxora. A ber, no esan dut. Mendaro. Kalkulo keitzen nahi naiz. Mendaro ez. Lekeitea 15 15 bat minitxu. eta ispasterra 10. Joder, ze Vale, txarra orkon da naiz. rekta hontan. Tio. Osa da, hemendiko nea. Vale. Ez horra gertuko esatzu, baina ez da hori rekti, Pantaian baukezu. Sí, claro, venga. Kanteri horra gertuko da? ¿Qué pasa? Da zer da? hau? Kantera non dau kantera. Nerviosa gartzen nahi naiz. Nik ikusi etor herrien. Joar. Ez ez du batek sonatzen, Joar. Ez, osea, uste kantera bitu dudala, baina... Ba, markinetik nire herrire juteko kantera tipo zeubiozu. Aulesti. Bai! Pues ez dut inoiz entzun, ez dut inoiz entzun Da leire. esatezuetan kali, aulestia kalea deitzen da. Da, beti, nun unidatzen duetan nire elbidi da, aulestia kalea, da, listo. Da, jentik aldetzete, bai, baina kali, da nik, bai, aulesti. Aulesti. Da, herrixe, da, aulesti. Repartidorea, hola. Hemen. Beitu. Hoi da. Ba, ni jurintzen, lehenengo, bueno, uste behin honez era olestin bakarrik ez? Bai. Pues ni Ia, ez zoin dut dela uste. bi urte, ez dakit. Holako Bai, indala bi zerbait. urte edo. Bai, zu bat ze politia. Ja, orain sartu behar naiz Google Maps. Nik proba ditut baita olesteko mentik eta dana, Bai, ije ileizaten, Ije lagun bari gatu sarien. Ije tertuliano bat falta. Ije, bueno. Bai, eski azte buroi, osea, ez du kontauko, en off nahi bazte, baina izan zen, lokurita. Osea, kauza asko indako aste burue, Bai. imaginatzen dut. Vale. Bai. Izan zen azte buru pekuliar. Oi. Vale, aulestia. Bai. Vale.
Ba, betu oso benetan oso poliki da, hauleztik ilekitora. Lau, bost ordu eta hartu zu, baina eski poliki erraka albotik merezi dau pilo bat. Vale. Oso poliki da. Apuntauta. Bueno, bai, izotzaia puskauta, ez? Bai, tanto. Azte joder, komuna. Leire. Bai. Barkau, parentesi bat. Bai. Goierri auzoa Ja, bai, Eta beitu. Artadi auzoa zion baita hortik. Artadi dela gure elkartetxoa. Hor, plazan daun elkartea da. bai, bale, bai. Da Artadi elkartea. Bueno, txikiz, guazen astea. Sakontzen, entzunlek, eta guk, ez dautzeko janire gehiago, sakontasun baten. Orduan, bueno, aipau deu eduki sortzailea dela, idazleare bai. Orduan, lehenengo hasiko idazle fazeta aurpegi hortatik. Janire, bai, nondi datorra, asunto guztioi, nola hasi zea derrepente liburu publikatzen Wattpaden. Jo, bai jo. Hori, nik txikitetatik pila guzti daten, irakurti, pilo bat, da beti erderaz, hori bai. Eta nik Wattpad zeneuken dirurik liburuk erosteko, eta Wattpad aplikazio bat, jentiki botitu zena, euren edukizek, ez da? Da nik irakurri. Da nik betukiot imaginazio oso bat dize, eta depora libre asko. Da, ordu nik akortana batxillerrin eta klasin euela, nik papelin idazten eban. Karo, klasin ordenadorak eta ukititu ez sumik, guk ez. Ni akortana papelin idazten ebala, historiak eskuz. Zezaten eban, Wattpadera igon biotaz, zeneue famosi emina, karo. Nik hori mentari da, tiburon, txikitetatik da, ase, idazten. Baina, bueno, idatzi da kuadernio baten gorroten eban. Baina zene basan atara. Akortan eukine basala kontu faltzo batzuk horre happiness forever, deitu zan. Bore, holako eso zer, da nik igoritzen ebasan. Baina beti lotzi, bosten ni beti xilik, inori ezin lotzen esan, zebez. Da gero beti amaitzen eban borretan. Da, oindala, atzenen, bueno, bai, bizio oso ez da holan, unibertsiadera arte, nik idatzikin eban. Baina gero itxitxosu ez da, ze, bai, lotzi gaitik zesango dabe, hau eskipaute da, da, ordu nene ban eiken. Da, nin baten esan eban, geili jasoten azte sarinin da topeto zuzenin altxor batzukan kriston hautzkan bigaz, da, asiko aderrutu paune ban. Oindala, urte bete edo, da zan eban, ostra honek historia danak. Da, idazten bodaz berriro, da sanotzen neure bikotiri. Da, nire bikoti da, nire fan numero 1. Bai, Igon, kompartidu gentigaz, merezida, hau ez duzu ezer galtzen, da, zan eban, borixengot. Ego nintzen bost, sei horre garbire pasetan, bueno, a ber, ama 6 urtega sei datzin eban, jo, boi, holako holan idatzen, esan gainera erderaz. Da, zin nintzen igoten da, ostra, gentiri guztau. Da, zenan, gentiri guztetan, jako, amen bada, zozer. Da, nire bikotik, konbenzidu ninun, horrek, manuskrituk horrek historiak bialtzeko editorialitara, osea, argitaletxitara. Da, niakortan alelengo bialdune ban, nitzako politena zan historizi, susurros, da, bialdune ban editorial planetara. Da, erantzuztien, esaten, que es apto no sé qué, pero para autopublicación. Da, atzenin diru bat emon bizan, da, nik eneban firmau, eneban nahi. Da, orduan jarraitu neban igoten Wattpadera, da, ikusi neban asko, jente gizari guztaten, ordu zer a ber, planeta ez da mundun dauen editorial bakarra, ez bat zer da, bizitzan. Da, bialduneban, da, atzenin erantzuztien batek, ofertizan koedizinoie. Da, koedizinoie ja basartzezan nire presupuestu, nire ideatan, da aretxegaz publikauko nire lehengoko liburu. Beste danak, saspio dekedaz, da beste danak Wattpaden daz, doain, nahi da benazenak irakurteko, hori bai danak erderaz. Eta, oin beste proiektu asko gaz nabil, euskeraz itzultzeko edo euskeraz beste historia bat idazten azteko. Eta gizeba, nire asko berreza hori izate erderaz idazti, zehatzenin beti irakurriot, benetan, irakurriot eta ikusiotaz filmek, telesei, danak, erderaz, orduan soltura gehiadeket. Baina hortxe gaz izan, orduan idazle deitzi, lotzita gara botezte, gorrita dara ibitxena. Baina, hori da historizi. Ze guai. Ke guai. Bai. Wattpad. Gogoa jarri zate. Entzunda neuken,
nire lengusuketa erabiltzen zola, baino... Eske Wattpad zan, zueko nikuso zue haue mala influencia antxata daben zinin ata daben pelikuli edo kulpa mia, kulpa tuya a través de mi ventana, horre danak nik Wattpaden irakurrina basan doain. Ostras. Nik horre danak irakurrina basan, ze horrek idazlik Wattpaden hasi zin. Daniak horretana horrek liburuk fizikoki publikau orduko, nik zemat urtuko ikona basan, 15 edo, nik horrek telefonun irakurrina basan. Horren idazlin hasieratik. Ostras. Así que, claro, ordu nik ekortota nin libro bat jute zari nine. La casa del libro eta ipintzen dabe, este libro fue, no sé qué, en Wattpad? Nik horretanak irakurrina basan, eta urteben denporan, osea... Jode. Ke guai. Bai, osea, hori da, oportunidadea. Oin alegin bina, ia Wattpaden aldotan euskera zikon. Zezakit hizkuntzi hartzen daben bez. Zezu Wattpaden hori josunin publikatu zunin ipine mezu, ze hizkuntzatan dauen. Ez dakit, bitu, ze baukedaz pare bate atal nahi otasenak igon, liburu batenak euskeraz, baina ez dakit, bitu hori, ez dakit euskeraz igon leiken. A ber, ba. Nio gaitxo naiz. Bai, osea da. Ze historio guai. Bai. Ez dakit paz. Bai. Berezia, berezitasuna bada. Bai. Ez dakit. Hoxe baiet. Joe. Bueno, vale. Aipatu duzu janire, fizikoki publikoko duzula liburu bat, baina Wattpaden darela zure beste liburuk, osorkuntza lanak, diela norbaitek irakurri nahi bali maitu, honako hauek. Sin salida, sin refugio, lazos invisibles, cerca de ti, la profecía del ocaso, Pandora eta susurros de la noche. Bai. Ez dakit baukezun pixkat kontatzea zertaz dejon bakuitze, ez dakit baukearen komun zerbait, tematika bat. Beitu, esan got, hau mundu danantzako da, ze bakotxa da novela gai desberdinekin. Kontu neuk bigu, hone novela dizela 15 urte neukezenetik. Por ejemplo, Profecía del ocaso, ni oindala pare bat urte, urte bete edo, obsesiono nintzen mitologizigaz. Paul entzuten eban TikTok, YouTubeen, beran podcastak mitologizin buruz. Por ejemplo, Profecía del ocaso, mitologiko, hori da, historia mitologiko bada. Gero, momentu baten, akortana nire lehengo historia nire guzteta jaten el chico malo. Eta el chico malote, no sé qué y no sé cuál. Da hori historia da susurros, hori datzin eban 18 gaz. Orduan, dekezuz historia asko oso desberdinek, por ejemplo, sin salida, Wattpaden, 6.000 irakurle dekoz, barbaridade begitzatzea, 6.000 apokaliptiko bada. Hori oindala gitxi datzin eban, ze, bueno, engantxa nintzen Walking Dead, da, horrek inspiraute da, nahi zut esan, zu hor sartze zara, da horrekezu nire bizitzako obsesinot danan laburpena. Dekezu mafia romance bat, ze, bueno, hau anatomia de Grey nik ez. Hau, zelan da, 50 sombras de Grey, urtezan epokan idatzin eban susurros, que es mafia romance. Ora, un chico mafioso, no sé qué, no sé cuál. Da, orduan hori irakurtu zu hori. Gero Profecía del ocaso, dana mitologizi. Gero sartu jaten, on chica malote, en plan, bueno. Woman power. Da, hor da Pandora. Aitu zu, orduan, liburu bakotxa da reflejo bat, bertan momentum bixixeten nengun momentu. Horregatik ez dut uste danak tematika bat jarraitzen da benik. Osa, aljatzu guztau bat, baina beste bat bapes. Osa, esko oso desberdin edi. Ja. Baina ze guai hori baita. Osea, ukitzea, ez estankatzea bezala, ez enkaseiatzea zu, ez da temakarrik eta jutea... Bai. Alderdi berrik behiatzen, ze guai. Bai, oza, nik flipet, imagina, uno niri guztete jako nire susurros, que dana romance drama, da zaten da, geisha irakurriko nena, da derrepentin, mitologia griega, ez da, apur bat, xok, baina eske hori da, esatotarako, 15 urte neukesenetik, lantzen nauen kuaderno batetik, ataraten nauen historia dizelako, zuzenketa asko gaz, baina historia, osea, lotzitarra gotezte batzutan, ez ikesatat, ai, dios. Baina, bueno. Eta aipatu ditugu, bueno, zure lan guztia hori, baina ez dakit inspirazioa non topatzen duzun, osea, bueno, zerbait aipatu diguzu, nondi datorkizun, baina ez dakit gainontzean, hori guztiak garatu alizateko gero, dena idazteko, liburu guztiak idazteko. Bai, niri musiki. Niri musiki beste mundu batera eruten hau. Da, egona, ni jarraitzu daz beste tiktoker batzuk idazlik, daurek esaten dabe ez ditu esela imaginetan, zure imaginazioen irudizek, pelikuli izango da zamodun, nik imaginau jotaz. Da, por ejemplo, Lazos Invisibles, haue historia bastante barria doin dala
5 edo 6 hasi nintzen idazten, da dana hasi izan akordana Bizkaibuzin The Neighborhood taldi, musika taldi, aretxen disko baten zuten, baina eski dana imaginau neban. Osea, imaginau neban pertsonajin, eske ez dakit danak, imaginau neban historia bat, imaginau neban trama bat. Da orduan ikipintxot hori inspiretan aben musiki, ipintxot kaskuk, da idatzikot. Hau pasau da, da gero hori garbire pasau da, batzutan ez da funtzionetan, lazos inbiziklegaz, kriston blokeu deket, hasta horako urteten, baina dana idaztot, buruti paseta jaten hau, gauza batzuk urteten di, beste batzuk ez di urteten. Gero, sin salida gaz, ez Walking Dead bakarrik. Besan eban, pelikula gehiago ikusikotaz, zombienak. Da, zin nintzen ikusten, da, engantxau, datzen inipe, seriz eta asko ikustudaz. Asko. Orduan, ideak pilo badekedaz. Da, baina bai, musiki oso importantea. Ni musika diferente asko entzutot, da, bakotxak gauza bat, transmititzezte. Baina nik imaginau itxot. Osa, ni lo nahuela bai pentsetana. Da, ez da bromi. Osa, kostau ikizate. Ametxetan, igual idea osonak. Bai. Da, gainera, gerua da gehiago kosteta jate lo hartzi, psikologoaz berbata da nahi jot, ze gauzi da hainbeste, dekedaz gauzak burun, da hainbeste idea. Osa, nina lotan da esatot, dios! Ja diskusio imaginetana, ja ernegautena ze liburu bateko diskusio bat imaginetana. Baina prozesu batzutan frustranti da, esatotana, batzutan sartezara bloke baten da hortik ez zizara urten. Da gainera, hain diferenti di historia bat bestigandik, mundu bat da orduan espana inspiraute baterako, ja beste dana bloketa izate, gainera bakotxerako mundu baten sartu bina, ez da igula, ezin agon bi historia diferente batera idazten, ze hain di diferenti, batzutan, ostra, komplikau jena. Baina, bueno, suerteze, ja nireke, oin dala ama osturteko ja nireke lan erditzen joitxisten, así que... Ez da gutxi. Ez noski. Osea, esan ez du idazketa prozesua da pixkat, inspirazio etortzen zaztunen. Bai. Etan, beti berdine izan da, edo nolako izan da bakoitzen idazketa prozesue, edo badaukezu gogoratzen dazu momentum bat nola etorri zizun historin baten edo... Bai, betu, por ejemplo, Lazos Invisiblena, esan otzu, Bizkaibuzin, Bizkaibuzin, de repentin, mukanti entzuten haula, etorri jaten neskin kantik, abesti batek esaten da, esaldi bat ez da, ez ton nahi zen zure lagun, zura mantina joti zen. Da orduan etorri jaten, dilema bat, zeba ezi gara izen bikoti, ere biztulo, berzoseket, dara imaginetan hasi nintzen, da hortik aurrera beste historia dana monta honeban. Gero, por ejemplo, lo que no se ve, haue histori publikauetana, hori nire bibentzi jakin inspirau zan. Osa, niri gauza bat pasau jaten, bizitzan, histori jan gero kontetan da hortik aurrera, bakarrik dana sortu neban, ezta? Horria inspirazioen eure buru izen zan. Esan eban, psikologun esatu zuzen gauzak ahotz altun, kalin ezin zuzenak esan, historia baten kontaukotaz. Da hor historian inspirazioen egu izen nintzen. Da, eske asko, gero mitologizina, polen... Eske ikusi YouTubeen beran bidizuk. Engantxa hori zaitu. Polen podcast bat mitologizin buruz, dana dala ez un dramon. Esan eban, ke drama, horretxen buruz nahi beti dazi. Da hori, eske, hain da desberdine, historia bakotxeko, ez dakit erantzun konkretu bat emoten. Eta, janire, ipaudezu zure liburu batek behintzet, dauzkela 7.000 irakurle izan ditula, oza, pilo bat da, hoi? Exagerazio hori da, Eta, orduan, ondorio estatzen dut hortik, jendek bere iritzi emango dola, o jarriko dola komentario bat, nola eragitzi izu zuri, irakurtzea justu jenden iritzik, nola afektatzea izu? Wattpaden gainera zukaldo zu komentau, ez dakit sartu zarien aplikazioen, baina zukaldo zu komentau por línea escrita. Osa, zuk añadir comentario a línea escrita. Osa, altzu esan, hau etxate guztau, da altzu markau, ze esaldi esatzen guztau. Suerti eukiot itzela, da ez da bromi, bakarrik komentario da iritzi onak heldu jatez Wattpaden. Oso onak. Zuzartzen bazara, ez da txar bat. Da, ez dakitzelan hartuko nan, seguramente txarto. Ero eguzurrek esatera, ez da importa, bai importazte. Atzenin neure orduk egotena horrek eiken, da ikusti jentire itxakola guztetan, ez dakit, txarto erengo nahan, baina suerte eukiot, bakarrik gauza honak
jasootaz nire Wattpadeko liburutatik egitezan. Ze ondo. Eta ez dakite, bueno, idatze dituzun liburu hauek, edo, bueno, aurrera begira ere zerbait asmo berriren bat edo baldin baduzu, formatu fisikoan, edo beste plataformaren batean argitaratzeko asmorik baduzun, Janire. Bai. Bitu, nik atzen indekedan kontratu da koedizinoie, ezta? Koedizinoie da, nik engot, desenbolso, osea, diru ipinikot, konparaute autopublikazioegaz, ba ez horren beste, baina ni saltzen botaz X unidade, X libro fisiko, niri hori diru bueltan emoteiz jate. Klarudeke dana, horregaz dirugaz bueltan, beste bat atarako tala. Hori diru isengo da, neure liburuk ordaintzeko. Osea, lehenakun irratizen galdetuztien, da zeba, ez da, puesteto zu fiziko gaitik, ja, zema pertsonak aldabe esan hauen mundun, liburu bat idatzio da, mendekezu. Kriston ilusio egizte. Osea, ilusioz beteten hau, eta nahi jarraitu egin. Seguramente, Wattpaden jarraituko, ze horrek liburuk ordaz doain, liburu batzuk egulezia potentziala fizikoki atarateko, baina nire ametsa da ni jarraitu engot. Lortzen bota horrek, da benetan diru bueltan emoten bastie, jarraitu engot. Diru bueltan ez bastie emoten, neuen hainu senti. Da ez gazaben diru galtzeko, baina bai, nire ametsa da. Gainera euskeraz be gustauko jaten, baina karo, ia ze editorialek espada amengu, por ejemplo, nire editoriala Europa Ediciones da, aregaz, nik jabauket relazio, bueno, komertzial bat esango, ez da, baina areri zelan esamitzen dik euskeraz nahi otala publikau. Izki gule... Da, ez dakit elkarrek eta erein eta honek dekien autopublikazio bat, baina bestelan oso gatz. Diru asko da. Bueno. Bale, Janire, liburutak gero ingo deus salto berriz, baina lehen nahi paudet sarreran, idazela izatez gain, eduki sortzaia baita bazteala. Hortaz, joko deut TikTokea. Ai, Dios. TikToken asiztenien, hori dela denboratxo bat, ez da denbora asko asiztenien TikToken. Azarun bukaeran. Pentsa, nola izan da saltoa TikTokea, nola jundak garatzen zure edukie, zer kontatzen dezu bertan? Jo, bitu eska hube, historia nahi zue hasiera. Hasieratik antetik. Hau jente gitxik daki, baina nik YouTubeko kanala eukineban. Eukineban YouTubeko kanala DBH-en. Baina ja zizan jenti ikusten. Ja jentet desente. Osa, ni juergan juten nintzen, y me invitaban a chupitos. Nik esautzen ere ban jenti, da ez da bromi. Baina ja zizan, gazti gara, lotzi... Ez buline, baina nekortan matematikako maixu nire bideo bat ipini ban, klasin, nik mesedez esan da mesedez ez ipini, ze lotzi emoten dau. Niri lotzi motesten ze, genti barrezka da batzutan ez dakizu, zugaz barrezka da edo zuri barrezka da. Da orduan nago bizoen nintzen da borra hoinoan. Hortik aurrera beti gustau jate, leire, nire mejores ensaz, ni mejores en historia dara kontetotaz, niri gustau jate berbaiki beti ukio solturi. Da beti izen da amets bat, baina, lotzigaitik ez tozu zeneiken gauzak, edo esango dabe nagaitik ez tozu zeneiken gauzaetako bat zanitzako. Eta hasi nintzen liburuna. Da, esan eban, nik hau liburu publikau bibot. Da, hau dirutzi itxi bibot, hau publiketan. Mia, autopublikazioen zeuken biuzu publizidadi. Inok ez pasaitu ezautzen, zure liburu aldau isen la letxe, bakizu, zeure amak da zeure aitek eroseko dau. Orduan, esan eban, TikToka engot, da kortan nahi negala TikToka, pseudonimo bat egaz. Eta neban ikoten nire arpegize. Ez ban funtzionetan. Da ordu nahi neban TikTokan neure arpegizaz erderaz. Ze liburuk erderaz di. Baina gero esan neban, euskeraz hasiko na. Gustau jaten euskeraz eiki. Eta TikTok bat eine bana erderaz liburun buruz berbetako bihurtu da TikTok bat. Euskeraz nire bizitxo kontetotana. Bai. Orduan ez dakit nize buelta, giro, raro hartu da ben, edo zerreio liburun, nire liburun, besti liburun buruz bai, baina nire liburun buruz, ez tot dize, ez berbarik egin. Baina hori da, nizte ize pasau da nor. Ja, nahi dokot hemen, ez da parentesi esango nuken, baina nik uste irakurketa mundu hau izan dela, beti oso markauta bezala adintarte espezifiko batekin, esanet. Gaur egun gaina gare oso sartuta mobilekin, TikTok, Instagram, tolako kontuta, eta irakurketa iruditzen beti ondala oso jende heldugon eskutan bezala. Bai. Esango zenuke, bazu bezalako jende gaztek literatura lantzek TikToken daula, bultau deikela o animo deikela jendea literaturan sartzeko, irakurtzen hasteko?
Bai, eta gehiago euskeraz. Osa, zuk esatu zunin asko irakurtot, diferentzia asko da zelan reakzionetan daben pertsona batek, nik esaten batzut irakurtot erdaz, baina ni jentire esatetzen nin irakurtot euskeraz, danan arpegize da, euskeraz irakurten, da neu pelena neban irakurten euskeraz. Ze begitzen zidaten, liburo txapi. Ni pentsetan neban euskeraz irakurti txapi zala. Eta jente gaztek pilo batek. Jente nauzi jauek ja bakit euskeraz gizia irakurten dabela. Baina nik ustot, nik eitot esan bidizio tipukin. Gainera, zure lagunei xengo nintzen modun kontetat zutela libro zelan doien. Jentik eza animau leikela. Niri ezazte jentik. Bale, janira, neupena jota animau da gomendatu liburuk euskeraz. Baina geure lagun epe bai. Da nik ustot, gauza bat, osea, jarraitzot bebai horretxe gaitik, zezatot merezi dau. Euskerik nik ez da gize... Ez tabu, baina ez da gize... ez da nik jentik ze pentsetan daben dala euskerazko liburuk. Liburu hona daz, jente gaztintzako bebai. Euskerazko liburu bat ez da 40 urte dekezu zenerako. Aitzazu, gaztintzako beba da. Da nik hori nahiot ditu. Nik hori nahiot zabaldu. Bai. Bueno, leireko erakaipatu dugu ez dakit, egon daiteke ez da literatura dintarte batera edo lotua, edo guk ala ikustezakegu, edo errealitatean mintzat ala erakusten da, ez dakit, gazteak edo gazteagoa garenok agian, hori, aipatu duen bezala ere, lotuagoak gaude sare sozialetara, eta TikTokera kaso honetan aipatzen ari garen bezala, zuk esango zenuke, TikTokeko aukera hori izan daitekela bide bat literaturara gerturatzeko jende gaztea edo bestelako jende bat? Bai. Nik erakustot gainera zelan sentierazten aben liburuk. Nik ez dut liburun iruzkinek egiten abotz olako bategaz, arpegi zerizio bategaz. Nik jentire erakustetez zelan eraikizten. Adibidez, Punto Bobo, Itxaso Martinen liburu irakurren hori negarri neban. Da zeran, gero grabaukot, baina ez, nahi jentik ikusti liburu gauzak sentiaraztetzu ezela, da esperientzia badizela. Da orduan grabau neban bidizu negarrez, ezaten babitu holan sentidarazizte, hau liburu, hau. Da, nahi ikusti hori jentik zure dopamini ez da zure telefonun. Irakurtzik gauzak sentiaraztekuz. Da altzu sentiarazi postasune, tristuri, por ejemplo, bizitatzenen liburu irakortana, nik grabonean bitizu barrezka, da kontetatzutez, txistik da kontetatzutez zelan sentiarazinean, da zelako momentu ona pasabotan. Ez dotzut kontetan, holan, arpegi batek gaz, holako abotza gaz, ez. Nik nahiot, jentik ikusti, pelikula bat ikusti bodun da. Osea, benetan, gauzak sentiarazteiku, da nik ustot bai, hori nahitzet erakutzi, esan dutan, gentiri, dopamini, pantaiatik kanpo belortu zeikezula, erapilo batera, da euskarazko liburupe, baukiela. Eta, janire, bideo pila bat iloko zikuzo noain arte, zein izan da ikustaldi gehien izan dituna? Oarrera, onen izan dona? Bai, bidaz, bat da erderaz, ustot, 400.000 edo dekoz, ez dakit. Da, ni kontetotana, zabali, dano, toke humoreitzu bategaz beha, ze triste neban nahien, baina egoera bat, nire bizitzen ziar jarraituztena, biziosun, dana, bello facialen, mujeres, ez dakit euskera zelan esango zan, arpegiko ulak. Bai, bixerra dauke da, bixerrak entzen. Da, inoan bidizoa, kontetan, zelan nik, bario polikiztu gaitik, bixerrak endu bierrixetotan egunero, da erakustot kutxiligaz, erakustot zelan kentzutan. Da, bebaitio berba, zelako tabudan hau emakumintzako. Da hori bidizoa ineban, da gentiri piloa guztau jakon. Da, ez tozu imaginetan zemat mesu esaten, nire nik 45 urteko emakumina, da nire gixo ganagandik eskutetan eiot. Edo nik 60 dekedaz, da txikitetatik beti jarraitu izeste honek arazuk. Da nik eineban hori bidizu, neure betiko humorigaz, da gentiri piloa guztau jakon, da visualizazio gehien deko zan bidizu da. Da gero euskeraz, nunguna zen. Hori xe bidizu, horrepe ja, ostras, 150.000 edo, kutxu, asko euskeraz, benen itxokautu batu nintzen, da zan euskeraz azaltzen gentiri nunguna zen. Horre bizek izen di
Bata bixerran buruz, da bestia nonguna zen. Aretxe guztu joegia jentiri. Baina, bueno. Eta sarreran aipaudu baitaren, zera txika, vamos, multitarea, totalmente. Bai. Orduan, idazla izatez gain, eduki sortzaile izatez gain, dokezu, bueno, kolaborazio tartetxo bat behintzet Euskadi Irratian. Bai. Hoi baita, ze gauza hondik janire, mesedez. Ze lantzatez arte hortan, nola sortu zen elkarlan hoi? Behiu, nik hasi nintzen TikToken, nik ez dakit, baseba, deiku iztian. Esaten, janire ikusi hogu euskal literatura, no seke bidizuk eitzu zela, iruzkinak, ez da? Da, deiku iztien esaten, etorri zenken elkarrizketa txikitsu bat eiken, da nik esan otzen bai, karo baietz. Da, esaztien, bueno, zu da gero, engo gu tertulia bat, Patxi Zubizarretagaz, idazligaz. Nahi bozu beran liburu irakurri da, holan, zugaz berbain da gero beragaz lotzo guzaio, da nik esan otzien, karo baiet, bai. Da irakurri noan liburu, elkarrizketi superrondo junzan, da derrepentin sartzeztie Patxi Zubizarreta deizen. Da venga, janire ez daki zer, da nik ez daki, nahi kontestu nik enekizen hori, Osa, nik enekizen beragaz berba asko mineban ipez. Ze, janire hemen Patxi Zubizarreta, tal. Bueno, egin beragaz berba, galderak, da, beragaz tertulizi, beran liburun buruz. Bueno, pasausan hori, da ni pentsetan, bueno, listo, ez da, etxera aldo jun. Da, derrependin sartzitu beste bi kolaboradore, ez dakit ikus entzuo zuen, baina, da, eitugu tertuliza bat, beste dozen temen buruz. Neak hortana, zeren buruz engen duen berba, presizuk eta Bilbo, eta etxik, eta alokairuk, da horren buruz, da nik amaitu neban tertuliza baten horrekin. Da, ordu baiten engunan, ja, da, urtetogu nien handik esateztie, janire, da esazten, agorkak, janire etorri segundo batxu bat, berban biogu, da nik atius, ia zeinot, da esazten, eske, hain ondo moldatu zara, derrependin pasau gogu elkarrizketa batetik, iruzkin batera, da gero iruzkinetik tertuliza batera, dana, kapazidad eukiozu, dana eruteko, zeure txino, zine modu, nik esatu, ni berbaitu ez duk eta arazurik, da esazten, nahi oso kolaborau guaz, da nik esan otzen, bai, da esazten, bueno, basiko gara, Durangoko azokara torreko sarila, da Durangoko azokan behi, kriston ondo urte bat, nik ez totaitzen, da, esaztien, bale, urte hasieran, urtarrilin, berban goguz, esaiu nahi jogu aldatu, no sé kual. Da, pasauzan hilobete da, estoztien deintzen danik, eske del dicho al hecho, hay un trecho, eta que me han vendido la moto, da, derrependin urtarrilin, janire, horixe, bihazte du behin etorriko zara, ordu erditxo bat, liburu, bakotxin iruzkin bat eiken, beran idazligaz, tal. Da, ontxarte. Ai, ze fuertea. Es que fuertea, da, impresionante. Gainera, hola, entzuto zu da. Alnotzun esan ez eurek esazten, baina, eske izen zan, elkarrizketa batetik, derrepen gana maitu neban eurekin tertulizan, nik eske ez totaitzen, ez nino, neupe ez totaitzen. Baina, hori ze? Ze gauzak. Bai. Bueno, sarei ere erreparatu diegu pixka bat, baina, bueno, beste ikuspuntu batetik ere begiratu nahiko geneke izan ere, bueno, aipatu dugu euskeraz egiten dituzula zenbait bideo orain, saltori ematea erabaki zenuela, nola bizi duzu, bueno, gure hizkuntza honen egoerazuk sareetan, nola ikusten duzu? Eskaben, berotu jena, honegaz, galderigaz, baina oso txarto. Nik TikTokak ez dakit zedeko neuskerigaz, baina bakarrik trabak ipintxestez. Alde bat, ungero ongo gu berba, heiterrak, ze heiterrak danindaz, da oso gauza satarrak irakurri berri xendotaz, euskeraz ez dakizen gentigandik. Osa, hortik azite, baina, bueno, bai, hori, TikToka. Ni hasi nintzen erderaz bidizuk eiken da ondo. Da euskerara saltone banin, igerten eban visualizazioek asko tarretan dabela. Da, zuk bidizo bat igotu zunin TikToken, lehenengo segundotan ja visualizazioa dekezu. Ze segundo bateko visualizazioa ebe kontau jena. Da, igerri neban igual paseta sin 5 minutu da zeron. Da, imposibilidad zeron. Imposibilidad zeron, ze nire amak beti ikusteztez. Da, nire amak ja ikusi da ben zero ipintxezte. Da, orduan hasi nintzen begitzen estadistikak. Da, konturetu nintzen TikTokak bidizio bakotxa igoten ebana borra hoitezten. Alzan isen, ni hemen kontetan gaur patata brigido jandotaz. Hori esaten bidizio borra hoitezten. Ez dakize ba. Gero konturetu nintzen,
komentarizuk borra hoike basala. Euskerazko komentarizuk. Zuet sartze zara bideo baten, da komentataztizu. Ja, nire behitu gaurre zerua zule da TikTokak borra hoike ban. Eta batzuk borra hoiketu eta beste batzuk niri bialtzez hemos detectado este comentario, puede ser ofensivo, aceptar o denegar. Da gero irakurtu komentarizu da horixe, behitu zerua zule da. TikTokak ez da gulertzen hizkuntza bodun, da ordu nizte izepentzetan da ben, baina hartzitu como acoso intimidación, da orduan borra hoiketu. Da nik bialdutaz TikTokera, nik ez da izema korreo, da inok ez tozte erantzuten esaten, por favor, estoy hablando, es que aún ni, imagina, bialdu neban korre bat, estoy hablando en euskera, es un idioma, por favor, no me bloquees, alantxipe bloqueau. Da, ja elduzan punto bat, ez dakit ikusi zuen bidizu, baina nik erantzunotzen segidore bateri, nik behorixe pentsetot, holan txikidatziken nik behorixe pentsetot, abisu behalduztien, que no van a permitir este comportamiento abusivo, no sé qué da, bakarrik euskera zeitiarren. Esatotana, honegaz nahi eta saldu, dana dala trabi. Nik egototaz bidizuk euskeraz, da beti borrau, da beti visualizazio barik, da bidizo batzuk inoz ez toaz rekuperau, euskeraz dizelako bakarrik. Da orduan, hori eri niri, benetan, geixa molestetazte heiterrak baino, nire esatik jenti nahi abena euskeri. Baina ja, TikTok bera plataformik ipinki trabak euskeraz nabilelako, da ja bakarrik, beste kontu baten bierri zenaban, oin bi kontu dekedaz, ze TikTokak bi abiso gorri botaztezan, hirugarrenagaz, kontu borrau. Da ikusi zuen nire kontu, nire makarrena liburun buruz berbaiken, get ready with me. Osea, nik ez da teiken hamen, ez. Da borrau jestiez. Da, parkatu, ze berotu jena hona gazte bigaz, ze da eguneroko gaize. Jentik ezazte pasetako Instagramera ez tekola horren beste traba euskerigaz. Ez dakit, baina TikTokak behintzet, bakarrik porkulo moten dago. Ez dakit, amena alda izan esan olako. Baina porkulo moten dago bakarrik. Bitxuean, eta gero TikTok nahi duzu. Ja, egia da. Mundu zaila da TikToka. Eta gero hori, bai, heiterrana. Heiterrak sartzen dizela bakarrik esaten en qué dialecto hablas, de qué hablas, tú más, baulako heiterrak. Burradak ez. Bai, baina gero euskeraz, jentek egin da dena, bai, euskeraz. Heiterran dizenak di, euskerik deko zan polizizak. Osa, que erderak adazko zatozuz, hau ez da esaten holan, xure euskeri, batek esazten, que no, zelan esazten batek, nire euskerik ez da bela ezetako balizo, enauela eseri ejemplu ipintzen, y que no ayudo al mantenimiento de la lengua, batek esazten. Vale. Da nire esazten, horrekin erderakadakin, erderaz gehi zaitxoso euskeraz baino, isildu zaitez, no seke, holakuk. Así que, aparte de TikTok por culo moten, beste jente asko por culo moten. Baina, eustet zegu. Borrati dekola TikToka kontu. Erantzun horrengon, zein, tarantzuiz dizunen. Zein egaldetu dizun. Bai, ez beretan. Da gero erantzutetziet, gara, honetxe gazabotzagaz, holan txikesatetziet, auta, besti. Claro. Da gero, pues no era para ofender, esto zute esan txarrera, bueno. Vale, vas de esan. Esaten dau, eres personaje público y tienes que saber que te... Vale. Tú tienes derecho de escribir y yo demandarte a la mierda. No sé si. Bijok, ez da? Bijok, dekegu, listo. Así que horixe. Eta aparte, aipau du, daula iruzkinak usteko aukera bai TikToken eta bai Wattpaden. Esango zenuke hater perfile diferente dela bai baten da bai besten. TikToken da Wattpaden? Bai. Wattpaden jentik igul maximo, nik best irakurretana esaten dago, este libro es una mierda. Hori da, maximo. TikTok usik ezaitue. Yeah. TikToken igul esatetzu, fea, orka, edo zer. Gauza bada, zuk aldozu kritikau nire idazteko eri, TikToken aldozu kritikau nire jazteko eri, nire gorputzen formi, ni zelakuna zen, nire etxi, batek esazten baldosagaitik, nire komuneko baldosagaitik, baldosik zeitzu, posik bizi zara, ze bizi amar gaudekezu. Aitozu, Wattpaden, oza, galdera hona da, en sí, Wattpaden, txarren alztiena esan, baina mierda, infumable, listo. TikToken altzue bizize hundidu. Batek esazten ia zezeja, da nila, hortik esaztenetik, ja, esinagatu bidizutan neure honek ikusten, esinot. TikToken, min gehi altzuein, zu gehi esponitze zarilako. Ja. Wattpaden, bueno, horrek ez duten porta. Baina, bueno, berotuna, eske, benetan, berotu jena, jentik sentitzen da libertade bategaz, bullying egiteko internetetik, da gero erantzun da gainera, te has pasau, bueno,
Arpegi zeuko baina borduntxe me repasau. Baina, bueno, oize. Bueno, geixiago ezagutu dugu, ja nire bera, ez dakit. Bai. Egia esan dezuna, Leire, chica para todo. Hombre. Ai, da nahitzut esan, ikusten mozuen berbasko jotala, eino lan gestillo batzu, gatuko ze batzutan berotzena, eta... Lasai, bi ordu dozkeu, ez bai, noski. Bueno, gainean ditugu 12, abestitu bat entzungo dugu, edo pare bat entzungo ditugu, eta, bueno, gero, Jepetori esango diogu etortzeko, eta berarekin ere gauza ezberdinak egingo ditugu, zu zer horri ezagutzen jarraitzeko Janire, berak ziur gu baino beto ezagutzen zaituela, anetan nik baino, osea, guk ez genekien ez da nungoa zen, Jepetok... Deskubrimentu bat izaten nahi da? Bai, terrible. Gero jakutsi behar diazu Wattpad odin. Bai. Bueno, horixe esandakoa, pare bat abestitxo entzungo ditugu eta berehala gatoz bueltan. If you want it. Every time we get together, but whatever, let's get lost on Mars. Hey, you want me, I want you, baby. My sugar boo, I'm levitating. The Milky Way, we're renegading. Yeah. I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. Moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. Fly away with me tonight. Fly away with me tonight. Baby, let me take you for a ride. You can fly away with me tonight. You can fly away with me tonight. Baby, let me take you for a ride. My love is like a rocket, but you blast off. And I'm feeling so electric, I'm so awesome. And even if I wanted to, I can't stop. My love is like a rocket, but you blast off. And I'm feeling so electric, I'm so awesome. And even if I wanted to, I can't stop. I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. You can fly away with me tonight. You can fly away with me tonight. Baby, let me take you for a ride. Hey. You can fly away with me tonight. You can fly away with me tonight. Baby, let me take you for a ride. Got you, moonlight, you're my
musikan berriena. Eta Zuk nahi duzun musika dena. nahi duzun garaikoa. Entzun nahi duzuna. Ataun irratian dago zure musika. Momentuko kanturik handiena. Eta espero ez duzuna. Musika bila altzabiltza. Zuk badakizu zer entzun. Ataun irratia. Baratzea nahi dizutegi Lore gorriz beteta Gaur ondeana egon zurekin Beste planik etzeka Begietan kea, jargi betea Biotza laban, eta boren txapela Azalan tintako azuroko klika Taltza egiten zurekin sua pizten Wow, ding-dong, kaixo pero nauzu Biotzate gurra jartzen dik Argi hau dena torri junetik Denbo gehiai zure Igeria baina gaira ezin heldu Osa mortuan ura da lehortu Hemen di joan zarelako Txune batean itotzen Arantze bat nauzu Ez dutela ego nahi zurekin Argi hau dena torri junetik Denbo gehiai zure Dale young Pelle Rose eta Peru beti kalean En el pave con el día gaude lanean Ando working, ando flexing Ando perro en el barro Siempre te vas cuando te tengo aquí Siempre te vas muy lejos de mí Muy lejos de mí Da brua zeruan sartu nahian Danilo gelan ezin lo egin Pentsamenduak hemen daude dantza Dani zurekin dantzatu barik Siempre te vas cuando te tengo aquí Siempre te vas muy lejos de mí Muy lejos de mí Siempre te vas cuando te tengo aquí Siempre te vas muy lejos de mí Muy lejos de mí Oetik humorez jaikiko zaituen iratzargailu bakarra guk dugu. Bide ertzean. Beno, bidertzean saioan hementxe jarraitzen dugu, Ataun irratiaren uinetan eguerdiko 12 eta 4 minutu ditugu momentu honetan bertan ordularian, eta, bueno, hementxe gaude gaur gonbidatu eta guzti atope, eta jarraian ere atope jarraituko dugu, Ane. Bai. Bai. Ni Wattpaden neon. Ane. Portadak ikusten da. Horren biziatu egin behar zara. Publi, nire izena, karo, eske dana pseudonimun eio talez. Bota. Eske oin ez izten Wattpadek aldatzen, baina nire izena da Desastres Varios. Desastres Varios. Baina ez izten aldatzen. Ona. Iatzi korreo bat kejatzen. Bai, esan bitzet, que ahora soy influ, que me cambies. Que me cambies. Verifícame, o cómo va la cosa. ¿Cómo va esto? Ze gauzitak. Joe. Vale, joe. Zen. Ai, hemen, jo. Ya está. Deskubritzen. Bilatzen? Bai, bilatzen nahi nintzen. Baina ez itxi. Claro. Ai, egia da, joe. Ja, nerviosa jarri da. Naiz. Vale. Ane, vale. Bueno. Idatzi diozu, gure Bai. redakziokideari mezua? Bai. Bai.
Gure erlazio betzen nahi da. Bai. Azkenekotatik, bai. Bueno, espero. Onda ematen hasia. Bestela, Bai, vamos. ja kaso ikeit. Bueno, ez da gutxi. Vale. Parentesi bat indaiket? Bai. Akordatzen zate, janire, jarriko izugu testu ingurun. Ojo, Gure laun, bueno, esan ingotzen laun danez. Gure erredakziokide, Joar? Zuki nahi naiz. Zein? Jepeto. Bai. Vale. Ni alauz desan. Vale, ez dakit igual. Ie urdineko agian, ez dakit. Ura. Bueno, eskau genion. Ie urdineko ez da jepeto. Beste bada. Ai ez, bestea. Ie kolore aldau doane. Egia da, barkau. Bueno, eskau genion jepetoi idazteko dana idazten do. Ta La Isla de las Tentacioneseko edizio bat euskal famatukin. Eta ondo atea zan, baina oraindik etzon oso ondo arrapau programan zea. Eta lortu dut perfekzionatzea. Eta dauket bat, egin da, ez da jende ezaunekin, jende anonimokin da, nire inguruko jendekin. Ostras. Eta dau perfekzionauta, oso ondo dau, bai. Osa, que hortik aurreia launek egin gea. Baina bikotik, tentadorik, Bai, nik esan nion, mesedez, sortu La Isla de las Tentacioneseko programa bat ondorengo pertsona hauekin. Eta ja azkenen lortu zen, zakin nola galdetu nio, baina asmauzon, eintzitun. 5 bikote, pertsona guztioien tarten eintzitun 5 bikote, bakoitzen historia idatzi zon, hauek 3 urte dijotze, etorri dionea ezakitzekatik, eta gero aparte zeren bikote gabek. Eta bakoitzen azalpen bat. Eta gero trama. Hau honekin liau da, hau honekin... Gero desenlace bai. Adiós. Qué fuerte. Bilurre moten dago, Bai. Nik txajepetegaz gerua da gitxeana un ser funcional. Nik dana galdetzen zete. Adikzio edeket. Le pido consejo. Txartzepete, cuéntame. Bai, txarto, silenakun. Ni ekonomia nahi ikesten. Vale? Ekonomiana, lagune dekedaz, ekonomia ikesten. Da, irratiko lehengo fakturi da. Bueno, emitidu bezu faktura bat onaxe. I ekonomia jundan lagurtinik esten, lagune inok ez genkigun faktura bat eiken. Han ignora noi. Maixurik galdetu, da maixu, baina autonomo ez pasara ezin jozu egin da. ChatGPTek soluziona usten, bai alda. ChatGPTek eizten fakturi. Osa, unibertsitateko maixupez, da neupez zineban egin. Da ChatGPTek lagundu izten. Imaginau, orda inorrez dauenin. Grande. Bilurre. Bai. Fuertea. Baguk sortea dugu, ze Osaba Jepeto daukagu, eta berak ere gaur argituko digu beste zalantza bat. Bide ertzean Osaba Jepetoren deskribapena. Pegan, azte esan digu Osaba Jepeto. Bueno, beti gonbidatun badaukegunen, galdetzen dio, beak ezautzen don gonbidatu hau. Eta, bai, ezautzen doia nire. Bueno. Galdetu dio, eta berrez ezautzen don. Ezabiz benetan ez da. Eta esan dut, kaixo, bai. Janire Atxurra lekanda eduki sortzailea da TikTok bezalako plataformetan, non gomendio literarioak partekatzen dituen eta BookTok komunitatean parte hartzen duen. Esaterako, Euskadi Irratiarekin elkarlanean aritu da Amarauna atalean irakurketa gomendioak eskainiz. Baina ontaz gain gehi esaten do. Gainera, blog pertsonal bat dauka WordPressen. Ai, no. Pentsatan eban hori porra bine bala. Ay, no. Es que está aquí se la emborretan dan. Yo ahora que esango... Chica, que no me acuerdo de la contraseña. Da, no me acuerdo de esa teste. Hemos mandado o sea, no me acuerdo de esa teste. Te hemos mandado un correo al correo, Danik, ya, pero no me acuerdo de la contraseña del correo que me estás mandando el correo. Ay, no, por favor. Bueno, ez dugu esango zein da, nik hemen baduketa el bidea, baina... Bai, bakitzen da, ja nira txurratopetamo zuan da. Eta bidizo bat da, niri, 17 urtegaz. Bueno, gero. Bai, zuegean esan. Nun, hainbat gairi buruzko artikuluak argitaratu dituen, adibidez, Pepsiren logotipoaren atzean dagoen esanai ezkutua. ¿Qué? Guzurre. Bai? Me están suplantando la identidad. Bai, ez da? Akortan, seguramente. Es que marketing que sineban. Es que nik eneban goi maila gradu marketingen. Da ordun lan bat zan portfolio bat eki. Publiku.
Ni oinaztena pentsetan, y eso no es legal. Amazaz urte nuke esan. Baina, derrigortu joskuen, da horrek ero, igonen biarri xeten gendu zen WordPressera. Ordun, claro, ordanak, ordaz. Baina, zelan borretan dimezedez, hackerren bat amen bada, entzuten. Bai, horkori. Lagundu. Ez benetan laguntza, Ja nire, nahi bazu zea bezala, bes bezala esate dizut. Guk, karreran zan, ja, 18 urte baneuzken, baina asenatura baten, irakaslek obligoziun ikia webgune bat, eta esan zion eumatetik bestea, ekarri bihar bakitzek zuen perfumea, zuen kolonia. Txika, un raro doi. Bai, Amen ja bilurre. Sortu zon webgune bat, nun, bere ikasle bakoitzek enduken YouTubeen grabobarra bideo bat, esplikatzen zeintzen gure kolonia, ze aroma zeuzken, zentzien osagai nagusik, zentzien fondoko usaiek, zamat irauten zon, nun eosizeik ezun, horako gauzak. Orduan, YouTubeen egon da igual, 3 urtez nire bideo bat, ni fakultatean grabatzen. Da, zelan borrabona? Okulton jarrita. Ai, baina zelan! Gero esango izan dola. Kago en la leche. Hoi, nik ondatzen ere kolonia zeintzan, zeusai zeuzken, zeintzien osagai nagusik, nola bota bardan, zeman distantzita, frasko mota, mililitrok, zirko bat. Eta guain enteratzen gak endu dezunen. Hombre. Baina zera txarra hori edo analizar el logo de Pepsi. Bueno. Eta bidiz YouTube, es que no dice, informazio larregi. Listo. Ya está. Zer gehiago dioan, TikToken abildua, barkatu. Jani Atxuleka erabiltzaile izena erabiltzen du. Fallo. Hori bigarren kontu da. Amigo. Es que besti lista negran da. Bilu, besti jepeto pestaki. Existitzen bala. Besti borrao estie. Dios. Eta bere azken bideok jarraitzaileen artean, elkarre eragina sortu dute. Hola? Zein da hori sortu dola reakzio. Vale. Facebooken ere badu presentzia. Eta bertan arekin kontaktatu eta bere argitalpenak jarraitu ditzakezu. Publizitatean. Eta da nahi txaizu. Leirek ez du ezagutzen. Eta ondorio bat. Labur bilduz. Janire Atxurra lekanda, lineako komunitateetan parte hartzaile aktiboa da, bereziki literatur eta kultur arloetan. Ez iban itxi horretxe dasatzenengo esaldiz egaz. Da, listo. A ver. Neu baino beto saltzera horre gauzake. Azkeneko erako utzi du. Ba, fitxauta, beste bat. Jazta. Beste bat fitxauta. Danak asmau ditu, oengoz. Aizu, jepeto batzuetan saca los trapos viejos. Zer, etorri dien gonbidatu guzina? Bueno, batez. Hemen musu bat, Julen Alberdi. Julen musutxo bat. Ez que ez dakizan triste hau eizten roastine, edo ez ezautzi. Ez dakizan aizotan. Madre mía. Bueno, lasai. Bideo gero borrauko deo, lasai. Zu lasai. Baina grazat, esto ez a ver, justifikazio da, derrigortu inen joan. Namaz espurtu nuke esan. Baina, zako lo. Bueno, gure jepeto erredakziokideak ezagutzen du Janire, eta bueno, ez dago aizki. Ja, jepeto hasi da, ditu bilakatzen baita. Bai. Bueno, jolastxo bat ere prestatu digu jepeto erredakziokideak, eta horretara joko dugu jarraian, venga. A ber. Ez daki ondo non sartu den. Ez daki ondo zer topatuko duen. Hemen da bide ertzean saioko jokorik zitalena. Ez nintzen gogoratzen Rafagak musikarik ez zuela. Ose, uste nuen musika zuela. Fallito. Bai. Bagarrik, espero esisetik cultura general, porque la inteligencia brilla por su ausencia. Da, esto nahi hamen ridikulu. Ez, lasai. Lasai egon, ze jepetok prestatu digun jolasau ni errepasatzen egon naiz, eta txukunketa bat egin dut, baina bueno, hay de todo. Bai. Hay de todo. Gainera, mendano dekozu zuen papel txudanik ez, Nik desventajan na. Bakarrik galdera daukegu, lasai. Baina hori da, bai, zerantzunik ez daukagu, eta zuk ere ez. Osea, berdin gaude, nik uste. Bai, karo. Bueno, kontua da,
jokoaren izena dela erantzunik gabeko galderen jolasa. Bai? Eta honetan oinarritzen da. Jolas honen helburua oso erraza da ulertzen. Oso erraza da ulertzen zein den helburua, Hau da, galdera ezberdinak egingo dizkizugu guk zuri, Janire, eta zu horiek erantzuten saiatu beharko zara. Ados? Hori ulertzen da garbi. Helburua ulertzen da. Baina zaizu erraza egingo guk egindako galdera bakoitzaren erantzun bat topatzea. Vale. Osea, bizitzen sentidu zein da dalako galderak. Bai, tal cual. Primero huevo la gallina dalako. Vale. Hori da. Nik imaginazio asko diket bota. Eta barbaridade asko daude tartean, baina, bueno, guk bota egingo ditu gaur, ze gaur denak balio du, ados. Bueno, ni hasiko naiz lehenengoarekin. Zer soinu egiten du isiltasunak? Kri-kri bai izan deke. Claro, es kri-kri. Galdetu diozu inoiz zure buruari. Osea, ze soinu egiten duen isiltasunak? Baterez. Baina isiltasuna ez da soinun falti? Bai ba, baterez, Ez da baterez, ez que soinun falti da, no? Ez da? Baina ni soinu teknikari izateko ikasi dut, eta niri erakutsi didate inoiz ez dagoela soinu falta. Ostras. Hau da, espazioan ere ez dago soinu falta. Da espazioan ze soinu da? Ez dago esango genukena ez zerrez, beti dago zerbait. Zeba imaginetu vibrazio izango esan modun. Esan dutana? En plan, holako zuzer? Baina, ostras. En zigaldera hona da, Ia karrera saldotu mirazen da, filosofia edo. A ver. Ostra. Bueno. Vale. Zeinek egingo du bigarrena? Nik. Botane. Nolakoa izango litzateke ispilu batean bere burua inoiz ikusi ez duen pertsonaren erretratua? Repit. A ver, gauza asko eukillo horrek. A ver. Nolakoa izango litzateke ispilu batean bere burua inoiz ikusi ez duen pertsonaren erretratua? Osa, beran burun eineko erretratu? Bai. Osa, ni neure burun margotzi bodun, ni neure buru ikusi barik? Hoi da. Igual konparazio bezala, itxu jaiodan pertsona batek, bere burun erretratua nola ingo luke. Ba, eskuki. Nik hartuko nega nolan nire buru... Ipiniko neba nonan atzamarrak nire burun zier, da gero atzamarra paperitu. Ba, hori distantziak etxeko eguna. Ba, olako bat, da margotu. Ojo, ez da txarra, Da, igulipira ikusi hamen da, zantzema distantzia da mendik atzamarrera, da holan. Eskukin. Zu begiz eta paute alegin hau marrazten, ba, holan nengo neban. Ojo, Picasso bat izango zan. Itxuek beste instinto bat ere izango dut. Bai. Garatuago. Bai. Baina, joala ere. Bai. Bueno, Janire, 3. galdera. Es que me miras con esos ojitos. A ver, esan. Zenbat denbora irauten du betikotasunak? A ver. El para siempre. Zenbat da? Ostras, es que hori segun zuk ze filosofia dekezun bizitzan da ze pentsa... A ver... Ez dakipa. Osea, esango neuke bakotxak beran etorkizune, osea, bakotxak beran para siempre dekola, da hiltxegari nil gara, da listo? Osea, bakotxak beran nada da. Ordune... Ez dakipa. Medizan zebat urtera arte heltzen gara. Ba, 80, imaginau, 80 izango zan. Ze pertsona bakotxak beran para siempre deko. Estaz bigul, nik hori pentsetot. Earki, ondo. Zilegi da. Osa, nik esan batzut, nire bizitza osorako, ba 80 hiltzen bana, hori da nire bizitza oso. Super. Ez dakit, Eta galdetuko bagen izuia nire zeinen neurri duen infinitoak? Ai, neune galdera zertzu di. Ze neurri duen infinitoak? A ver. Karo. A ver. Ez que buruak egiten dizu horrela. Infinitoak. Giro bat. Karo, ezin ja. Die parrandan galdetzeko galderak. Bueno. Hemen dikatatzen aizenen, galdera hauek itxean, hijo. Gaur gauen, eman mikroa. Grabadora badago, Claro, ez? esate zuen, de aquí al infinito, sí, ¿a dónde?
Aitz oso. Ostras, eskesteko erantzunik. Jepe tope ezitzu erantzun hori. Osa, hori ezin ja. Ez benetan ezin ja, pasa palabra. Bai. Vale. Hane zuzea ez? Vale. Eni jordenen, nik salta bain berdet. Bai. A ber, baina nire liatuko nauzu ez dut boligraforik batzeko zein esaten duzuen da zein ez? Hemen, txokotik bialtza izute. Claro, hane? Vale. Eske, a ber, bixi ingo ditugu. Zein da hasierarik gabeko istorio baten lehenengo esaldia? Jode, hane. Zein da hasierarik gabeko istorio baten lehenengo esaldia? Gaixoa. A ber, historia baten esaldi Atala nixen buru. Vale. Atala. Zu historia baten hasieri Atala, osa kapitulo. Vale. ¿No? Vale. Zakite? Ia, txajepetu apurtun ja. Ez da nori erantzuna. Pero... Bueno, behize denbora. Zer gerta dakioke, bi leku desberdinetan, aldi berean, aiezu nire galdetu, barkau, besteat. Zer abiaduratan mugitzen da denbora geldi dagoenean. Akabaramos. Zer abiaduratan mugitzen da denbora geldi dagoenean. Denpori ez da inoz geldi. Osa, nik esatotana. El presente existe? Ya pasado da. O futuro. Bai, presente. Denpori ez da geldik, inoz. Zain dala, hori esan dotanin ya pasado da. Tempo niños ez da geldik. Ojo, The big one. Eta nolakoa da sekula existitu ezten hiri bat? Atlantida. Sekula existitu ezten, bat eskampaue. Ondino espada existitzen, baina hiria izan behar du. Esteko erantzunik. Not found. Maz error. Lau error. Bueno, nolakoa da ezagutzen ez dugun, baina egon litekeen kolore bat? Bitu horregaz raiadizima biziosun. Osa, benetan hori galderi kolorin galderak begitzen zedate hain fascinanti. Osa, benetan, existitzen ez dana. Igul, eske, karo, ezin jozu erantzun. Ze, guk burundek egundana ikesin jogu, ikustetik, orduan, ez bada existitzen ezin jozu imaginau. Nik ustot, buruk ez teko la kapasidadi. Ez da metodo zientifiko bateaz, gaur egungo metodo zientifikoaz hori, ez kezin ja, imposibilidad. Eta gero esaten duena baitaren nahi horrek zeintzitela. Osa, gu ikusten ditugun kolorek ez diela, hola, baizik eta dela argin efektue. Nik hori izto sinisten. Niri hori demostrau. Nik hori izto sinisten. Ida, segun argia. Hori ez ura invención humana. Hori zea soñokoa bezala, zer da, urdin eta beltza, o... Pues baitaren, segun ze argikin zeakin ikusten dezun. Bueno, ez, ni benetan, kolorinakin, da hori kolorina, zu kolore bat ikustozu, nitzako hau azule da, baina niri beti zaztielako hau azule da. Baina igulzuk ez tozu ikusten nik ikustotan kolore igula, zutzako azule nire berdi da. Baina zurizatzu hori azule deitzen dala. Karo, nik zelan demostra bitzut nik ikustosuna zuk ikustosula. Benetan, hori galderi biziozu eukiot. Jo, ni dauketela umat eta hoia daltonismoa da, Osa, baina ikuste itxu elefantek berdek. Leire. Horki horoko ziosoa da, Nik ustot hori dala gusur bat que se ha ido de las manos. Da ya, ez da atzera botaterik. Baina gira, osa, parreindik ez parraitekoa da, baina bai. Bai. Ni benetan pentsot nire haite dala batzutan daltoniku, ze jasten da batzutan. Zuk ez zuen haite, arkondara rosi praka berdik, sandalia marroi, kaltza, da berak zaten du, baina kolore igula di, ez. Ez dakit ja brometan saizen, edo beretan preokupau birazen. Aitzo zu. Color block hori tendentzia bat izan zen, oin dela urte batzuk. Bai. Edo homeless style, edo nik benetan batzutan esaten da, benetan, emoten da, etxerik kestek ezula. Benetan. Kesalau. Venga, dau bat, hau da fascinante. Ojo. Zeintzuk dira patata frigituen freskura mantentzeko erabiltzen diren kontserbagarri naturalak kosmos osoan. Baina hori zer da. Ze kortozirkuito. Adarra jotzen naiz dago zerbait ez. Behiz irakurrikoet. Zeintzuk dira patata frigituen freskura mantentzeko erabiltzen diren kontserbagarri naturalak kosmos osoan. Baina horrek erantzune bauko? Ez dakit, gatza.
Gatza izan teken. Jo que se, gare baten gatza botatzen zan, gauza batzu ez zehatzeko. Ez ze honen frigorifikoik eta hori da, no? Otzen ez zitzan. Arrainek eta, patatana. Justo hori kristauto-zirkuitu izan dela. Hori izan da una brecha en la realidad. Matrix. Bueno, eta zer gertatuko litzateke denok aldi berean hitz egiteari utziko bagenio? Baina soniditos también, en plan... Olako bai. Ez dakit baina. Ba, etxate begitzan zerain soru idei. Selena, oin zu juten basara edonora, zu autobusin basaz, metrun basaz, inorrezta berbetan. Dana das beran telefonon. Adibidez. Deizek, gero adagitxia. Testu. Supe bai ikustozu genti afaltzen da, gente nik ikusetaz bikote batzuk itzipesta berekin, da telefonun. Edo txate bitzan zen hain urrun gauzenetik. Ingaz telefonun sartute, benetan, zuen zugute zara metron edo autobusin da isiltasun osu doi, ze mundu dana da, beran telefonun sartute. Nik uste doin itzein barik bisialko gendula. Mesu bidez, Bai, begitzan zerate baietz. Eta Janire, zein da existitzen ez den zenbaki baten balioa? A ver, Leire. Gero bronka botako dit. Leire, existitzen ez den zenbaki baten balioa. A ver, claro, argi da. A ver, hori da zatu badun infinitoren balioa, ezin ja. Dari galdeten batzu zein da infinitoren balioa? Ja. Bueno, las mismas. Es que zeba behatzi da gero 10. Da zeba ez da hor beste zenbaki bat. Ja. Bueno, 9,3, 9,4, badare. Ez, baina lau da. Bueno, ja. Pitagoras kontuz, Ez, txarto pasetan haune galdero zer di. Ja. Naixo, ¿cuál es el río más largo de España? Ja, ez asko baitzen. Bueno, Nia galdu naiz. Bani ez, hombre. Zenbat bizitza behar dira dena ikasteko? Ostras. Kontuz horrekin, Hori ezin ja. Julenakune entzuneban podcast bat de ciencia, da, Elena, bakizu filosofizi zientzi zan. O sea, la filosofía era una ciencia. Da eruntzako, toda la ciencia, matematika, dana zan filosofizi. Hori ikesi zenak esaten da, bat dana dakit. Eta behitxo, ointzelako desberdin jasuna dan. Osa, ezin ja. Da, gaurtik bizerrera igule tortizatzu, eta batek esaten daue descubierto no sé qué, edo oine... Ezin ja. Segundora egiten di deskubrimentuk, segundora aldatzen di gauzak. Ezin ja. Imposibilidad. Ezin ja. Bueno, nola dakigu ametsa amaitu duela eta ez gaudela oraindik bertan? Tia, no me rayes. Horrek galderak ez. Txarto. Ez horrek galderak. Hau ametsa bada amaitzi, ja. Vale? Ja, bizitza nahiko eukio. Ja, porkulo moten daukeaz. Ja. Osa, batzutan, dano bizitzen doguz momentu txarrak. Da, esatot, hau ametsa bada, ez ton nahi, ja. Ba, egiz esan... Zelan dakizu, ez tala ametsa. Lo Serrano. Ze da Lo Serrano? Lo Serrano seria ahora bukauzan. Inoz ez dut ikusi? Ja, nire. Ez? Amai, bosa bukaera ez da? Ez? Ama. Eta hori da Doraemonenak era nobita gaixorik eguela da, ni baina horre zerraia da. Ume bateri hori zitzen zuen. Baita kaiu, baita, eske jo, Japonesak ez dara, okei. Baina hori da horrek de jabu bodun. Horrek esaitu da sako raietan. Bai, asko. Asako, oza, ni broma barik, honek esteko grasirik. Oza, alta nize burun ze kimika. Ez, baina, ametzanak, eske egiz esan, zelan, ez da zeba. Da zeba imaginetu zuz horren beste. Ni jagi jena negarrez, pentsetan ametzat benetan pasau dela. Eta jagi negarrez baten pentsetan komaidioz aitxe irizala. Da, aitxe ikusien bineban, zezan eban benetan pasau da.
ez zuolako hori pasau. Nein jebik ez dut uste. Baina neharrez esnatzea, bai. Bai. Nik ez dakit. Eta esan, ze ondo ametsa zala. Bai. Ez dakit, eske nik oso lo profa duket. Osa, ni normalen ez nahiz esnatzen. Ez da ametxetan, oso... Ni dauket laun bat ez duen ametxik egiten. Bueno, ametxa ingo da, baina ez da akordatzen, baina oso jebia iruditzen zat. Ez akordati. Ez akordatzea, ez zertaz. Eske, bitu ni sonambulina. Ai, nire bai. Da, baten pasau zioten zuk esatu zura, ni pentsetot ametzin nengun, baina nire gorputzek pentsauan benetan nebilela. Derrepentin jagiten hau. Atik, bolan, pum. Jagi nintzen, da komunin. Komunin kulo eruki jazten, bale? Nire bikotin etxin. Zabaltzotati da nire bikoti. ¿A dónde vas? Bierrera, goxeko saspire di, da zatezik, ja nire goxeko laurek, dignora sois. Da zedan, oza, nire gorputzeko horpentzauan, ametza realidad izala. Ni amesten nengun, goxeko saspire zila, bierrera jumbine bala, da altzau nintzen goxeko lauretan. Oza, bitu, olako, zelako idade, oza, ni oinan la jagi da, esan, ja nire. Ja. Sonamulana. Hello. Azkenekoarekin amaituko dugu. Zer erantzun behartzaio, erantzunik ez duen galdera bati. Pasa palabra. Ba, politiko modun. Una buena pregunta. Zentzaukogu. Landukogu. Aleginuko gara. Zuen onerako gabiz. Denpori biogu. Da, aurrera. Da, listo. Nik urten maneuke edo nondik, Bai, hori da. Erantzune bida. Ez paukezu erantzunik, sospetxosuago da, ez posu erantzuten. Erantzun bota burutik paseta jatzen lehenko gauzi, da, listo. Bueno, ba, probau. Bai. Doia nire ondo. Amar, bai. Klaps. Bueno, venga, guazen beste abestitxo batzuk entzutera, eta azken txampan sartuko gara, guazen. Aizterrazuko dantzetan Aizpak eredu Holtzan gaudegu Tradizioa eskuetan Enbotan dago Bizitza aizkorak ezain zorroz Gabiltza enborretan dago Bizitza Hilabeteko 3. igandeetan, gaueko 9:00, kultura ardatz hartzeko momentua da. Gorka Santestebanen eskutik, Kulturzasta podcasta. Idazleak,
artisteak, musikariak, dantzariak, abeslariak eta askoz ere gehiago. Entzun hilabeteko 3. igandeetan gaueko 9:00 Ataun Irratian. Eta aukerarik izan ez baduzu, sartu ataunirratia.eus atariko nahi bezala plataforman edo topatu podcast plataforma guztietan. Kulturzast. Amacho ganado fandango, que vengo con todo el comando, ta mundua bukatzen bada, que nos pille bailando. Amacho gaur nahi dut fandango, que vengo con todo el comando, ta mundua bukatzen bada, que nos pille bailando. ¡Hey! Bete, egunero lanean tatxidoak zarete. Ding-don, llegó su paquete, beste txollo bat interneten. Zuek txardazkak zarete, por los cojones lete. Orain gazteriak izarren hautsa degradau y piquete. Cubate y tapete, este burudo, gastando billete. Vámonos del lío, chuti, salto tallauzi. Amacho gaur nahi dut fandango, que vengo con todo el comando, ta mundua bukatzen bada, que nos pille bailando. Amacho gaur nahi dut fandango, que vengo con todo el comando, ta mundua bukatzen bada, que nos pille bailando. Doa, oh shit, toda la peña tomando pastis. Cacería estado happy, mama I need some sassy jauzi. Zuek txardazkak zarete, bate y tapete. Este burruro, gastando billete. Vámonos del lío, chuti, salto tal jauzi. Amacho gaur nahi dut fandango, que vengo con todo el comando. Bukatzen bada, que nos pille bailando. Amacho gaur nahi dut fandango, que vengo con todo el comando. Ta mundua bukatzen bada, que nos pille bailando. Amacho gaur nahi dut fandango, que vengo con todo el comando. Bailando. Humorez bizi, gozatu, dantzatu, baina batez ere, irratia piztu eta entzun. Goizak Ataun Irratian, Joarra Izpuruaren konpainian igarotzeko direlako. Bide ertzean. Bueno, Joarra Izpuruaren eta Leirean eta Janireren konpainian gaur, nola ez gure bidertzean saioko tertulietan gaudelako, azken txampan sartuta ordu batak gainean handitugu laster, baina oraindik ere lantxo batzu geratzen zaizkiguane eta test bat ere prest dugu. Bai, mantxegare, bueno, elegante. Metele? Zean, baina ez da... Sintonia ez da. Ah, vale, ja sartzen nahi duzu. Ah, bueno, bai. Venga, ba. Bide ertzean, teste zoroa. Garbi geratzen da besteanek aukeratu duela, ala? Bakizu de repente falta mota detela Hannah Montana. Entzudatu eta, bai, bestea, ez, baina aurre oso guai dau. Vale. Hau esan diazu, no? Ez oso urrengo jabetan. Hori urrengo jabetan. Ez que bestela... Bueno, gaur beste test batekin gatoz, Janire, test batein behar dizugu. Venga, bota. Nera behan itzenen zeren revista batzuk, Superpop eta Bravo, eta hoiek. Honek karri behar ditut.
pertsonan. Pultzerak eta Bai, izan. bai. Bai. ¿Y cuál es tu novio ficticio? Ai. ¿Cuál es tu marido? Ai, quiere llegar. Ai, quiero llegar. Ni aserretu jenitzen espasan, hau. Jo High School musikaleku. Troy Bolton. Bueno, Zac Efron. Bai, ez baina nire Troy Bolton. Troy Bolton, bea, pertsonaia. Ez pasan kabrau jenitzen da berriro jene bantuzka. Bera izen bida. Borduan hemene testu batzuk ekarri ditugu. Ta kasu hontan, karozuk, zu idazlea zea, idazten daz... Aldo gusan bai. Aldo gusan. Hau bestela beste dauket lankide bat, bestela ez bazuna izan idazlea zela, zara, idazten duen pertsona bat. Horixe, gehiago uztate. Bai. Idazten duen pertsona bat zean ez, eta milaka pertsona idazten dituzunez, bani nahi de jakin, zu pertsonai bat izango bazine, norbaitek zu idatziko bazintu, nolako izango zinen, ze pertsonai literario izango zineken? Beitu. Eske, argitaratuko dutan liburu, protagonisti neunaz. Osa, enjo, Sofia ditzen da, dainjot, neure personalidad, nik hartuko neba san erabakitzek, nik pentsatotasan gauza danak, neunaz. Ke guai. Neunaz, hori. Atzenin, ez tot inoz irakurri liburu bat, da esan neuna euneko eunin. Ja. Baina hori xe. Ke guai. Bai. Bueno, gaur jakingo dugu, Sofia, ze... Bere alterrego bat. Multzo dan sartuko genuke, bale? Multzo ezberdinek dare. Ai, poligrafoa behar dut. Hartu. Hemen, jazta. Oso, ondazetik apuntatzen gun behar naiz? Zeak. Erantzunek. Bale, lehenengo galdera. Nola egiten diozu aurre arazoei? A. Ausardiaz eta zalantzarik gabe? Ez. B. Ondo pentsatuz ekin aurretik? Bez. C. Azkar eta maltzurki egoera nire alde jarriz? Edo, D, saiatzen naiz ekiten ezinbesteko izan arte. Saiatzen naiz ekiditen ezinbesteko izan arte. Atzena. Bai. Vale, oso ondo. Bigarren galdera. Nola deskribatuko zenuke zintuzkete zure lagunek? Ja, ni gafak beha ditut barkau. Betaurrekoak barkatu. A, leial eta babesle. Begi lagunak. Zer? A, leial eta babesle. B, jakintxu eta isilpeko. C, xermangarri baina arriskutsu. Edo D, gozo eta ameslari. Gozo eta ameslari? Vale. Estaki leire. Baina, eske etorri zan flashback bat, tia. Osea, nik jarriko nun lehenengoa. Babeslean, eske etorri zan tia venidor, ya lo siento. Que me metí en una pelea. Bueno, cositas, Leire, cositas. Que me dieron un puño y todo. Voz en off, osa geritzen dugu. Mikro eta gero. Vale. Baina, bueno, zeu zen daude. Batzutan bana mama oso. Baina... Bueno, te utziko dugu edo? Venga, ba. Vale. Zein izango litzateke zure rola istorio batean? A. Heroia beti ongia defendatzen duena. B. Besteak idatzen dituen mentorea. C. Karismadun gaiztoa. D. Bigarren mailako pertsonaia, baina denek maitatzen dutena. Atzena. Bigarren mailako... Bai. Ze heroia eta hori dana beti ondo, ez. Vale. Bueno, laugarren galdera. Zein motatako liburuak dituzu gogoko? A. Abenturazkoak eta epikoak. B. Filosofikoak eta sakonak. C. Thriller psikologikoak edo misteriozkoak. Edo D. Fantasia eta erromantzea. Fantasia eta erromantzea. Vale. Eta bosgarrena. Zein da zure motivazio handiena? A. Justizia eta orea. B. Ezagutza eta egia. C. Boterea eta ambizioa. Edo D. Maitasuna eta zoriona. Ostras, atzen bizetan. Ez que ambizioie bida bizitzan, bizitzeteko. Derrigorrez biozu. Bai. Baina bestela, atzena zein izan da, parkatu? Maitasuna eta zoriona. Axe. Vale. Bueno, oso errez utzi diguzu, tanak D izan die. Bai? Ordon. Jesus. Hori sospetxosu, hori azterketa test baten oso danak jarraitzen D badi, zozer txarto, zabiz. Baina alda horra dau. Ez, horrek asko errazten digu, zetik zuze ordon, euneko ameslaria / erromantikoa. Ai, babai. Historioaren arima sentikorra zara. Han Shirley edo Gatsby bezala.
Eske, behitu, nire liburu danetan da maitasun historia bat. Nik sinot idatzi maitasun historia bat. Espada. Ni oso romantikina, betixena. Bizitzan danin, Danin, así que, ostra, 100%, Horretestak funtzionetan dago. Oso ondo test. Ostras! Baina, ez da torrezetara, baina, lehenakon TikTok baten maixo batek esaban, inglesez, ez da bidizu da esaten dau, urrengoko asterketi nire irakasliri, ipiniko tziet testa, eta erantzun zuzen danak izango di, de. Ia se pasetan dan. Zizke zuek zengo zen duen. Derrependin erantzun dana ez, de badi, mantendu ingo zen duen. Kambio ingo nuke. Kambio ingo zen duen. Euneko eun. Bai. Beretan. Bai. Zango nun, hau ez da posible, hau... Ez dinda. Bai. Are maixuk esaban, nik esatot, hori ez da bromi, hori da jugar con los sentimientos de la gente, baina erantzun danak izango di A, edo erantzun danak izango di B. Ata, ojo, Bai. Bai, bueno, berez bada, zera bat, nola da esaten zaio, bueno, esperimentu bat. Aber jentek nola reakzionatzen, no? Noren aurren. Experimento soziologikoa. Eske, nik uste danok aldatuko gondu zela. Bai, eske esango nun, ze deskonfiante hau de repente. Bai. Hori zetorri zaten burure. Danak deute jati esanin. Bai, pesatot, nok erantzungo ban ezuk estezun galdereri ni maltzurrena eta beti egoista bente jokatzot. Bueno, batek erantzungo. Hori kapasa basara zeure buru handik esateko, jur psikologo gana, edo... Beste emaitzak ziren, edo heroia, edo jakintxoa mentorea, edo antieroea, heroia izango da, edo karismadun gaiztoa. Ondo ata da. Bai, nik ustote, bai. Euneko... Era bat. Bueno, 10 minutu ditugu, azken jolastxo bat egiteko, ez dakit ematen digun denbora, Leire. Hasi daikeu? Bai. Vale, janire hortako lehenengo behar dut zure launtza. Hane, pasaia zu boligrafa mesedez? Ja, ba. Lehen irakurri diteu zure titulok. Bai. Aukerau, 2 titulo, 2 liburu zurek. Sin salida, da lo que no se ve. Horreztek Oi, vale. Orduan, hasiko sin salidatik, zer? Mate du karta bota behar dizkiola. Ez, lasait, da. Algo que te perturba. Ez, jolasa da. Orduan, zuk ja liburun klasebeko dituzu pertsonaje bakoitzai jarri diozu izaera bat, konportamentu bat dauke, ez dakitzer. Orduan, oin imagina kasuntan, sin salida, bihurtu arduela serie o pelikula baten. Bai. Bizi realeko, ze aktorek antzestuko lueke sin salida liburuko personaje bakoitze. Ostras. A ver. Lo que no se ven, vale. Nor nahiko neban nire personaje eki. Bai. Claro. Gatsi binestezu ze gaize liburuna da neskalodi batek bizitzan deko zan arazuk edo erronkak ez da. Semat aktore daz nire gorputzkerik gaz. Hor ja txartoa zen gara, hor ja nik ez dakit neuke jakingo norrezan. Eta zeinek nahiko zenuke beste laikia? Ostras. Scarlett Johanssonek ez dago nire itxura asko, nahi dut esan, baina, holan aktori asko guzteta jate, Lena Nosferatu ikusine ban, eta Johnny Deppen alabi. Lili, bai. Bai, asko guztate aktriz bodun. Ez tego nire itxurarik pertsonon bez, baina nahi dut esan. Bai, guztako jaten. Ero, Álvaro da mudi protagonisti. Ostras. Es que holan guapu esa. El internado. Bai. Hau maloti. Ulen moreno dune. Ez, Memento Mori serizi atarabana. Espainola. San, el internado serizi ikusik zuen. Ez, nik ez. Eta ba horregu esan, two type of girls. Mutilona guztete jakuna da maloti guztete jakuna. Niri maloti. Horixe. Jon González. Horixe. A ber, bueno, enbiko ban 18 urteko mutil baten hori, baina horixe. Vale, super. Da gero lagunek gustauko jaten hau tiktokerra monologu keitxeituzna. Jo, eskeixenak ez da, ni naz pertsona bat arpegizekin gatzen dana. Nien agatzen... Neska mutile? Mutile. Deskribau? Txikitxu... Betaurreko dozke? Ez.
Bueno, igual Jorge Sairus. Ai, guau. Vale. Jabiengoan. Da gero lagunek Clara eta Elena gustauko jatezan. Kulpa miako neskarru bizi. Nicole. Eta seriz iban honegaz seriz iban Nikolegaz. Mutile? Neski. Eiben bera eraso bat jasaten da institutun. Ni una maset. Ni una maseku, besti zein da. A través de mi ventana egin jabena. Clara. Bai, Clara Gaie. Bai. Aitana nahotxa daukena, rubia bat, flekilloa. Aretxek. Clara Gaie. Baina guztete jatezlako da, ez zelako nahi esan, bertokuk ez dizen aktorik ze horrek asko ikusi daz. Horrekin egunean. Super. Eta sin salida? Ostras. Ez que hau ja da nik botan eban, Es que gatxada. Pedro Pascal, guapísimo dalako, y siento cosas de mujer, haixengo zan, derek. Haixengo zan el interés amoroso. Da gero neski, ez dakit, baina ia zuek ze, da neska morenaza bat, polizile da, orduan fisiko gogorragaz, moreni, begiunek, da malote itxureuki dago. Eneuke jakengo zein esan. Gatxada, Ja, a ber, eskenetzako beti dauke gaiztu horpegien nahiuak, beti dauke. Bai. Ule baltzagaz da, baina non hor gazti haue. Ja. Alba Flores. Ez, zelan da honek hori dizena Nebarre badiz Aidako Luisman beran Maria León, eske begitzen zizat hori neski hain guapi da, hain dazatot ule baltza ipiniko batzen da hori demongo basan, da beste danak edo nor. Osea, ni bakarri protagonistetan landuko neban, horrek importanti. Da beste danak edo nor. Da aktore euskaldunek ez toda zelako esautzen, esautu zuek. Bueno, puntu bat arte baino ez bereziki asko. Bai, borixe. Baina biko baneban, lehenengo pentsako neban, euskaldunetan. Gero pentsako neban, espainola, da gero beste edo nor. Horretxo orden nirengo neban. Super. Bai. Ze guai. Ez da, reparto hauko. Bai. Kontratazioak? Kontratazioa. Hombre. Gideatzeko. Bai, manager. Zuzentzeko, manager. Pakita Salas. Pakita. Nik pentsa dut, osea, bizita Mikel Pagadina, nik iruzkina idatzen anin, gero esto estene bon denporari beragaz berbaiteko, baina zanean, hauen bida grabau, da hauen bida, la que se avecida aquí no hay quien viva edo olakon bat, baina holan. Osea, benetan, osea, einen bida, ze potentziala euken, da esatot, bida, olako seriz bat, zuki pincho su factoria de ficción, da beti da la que se avecina. Da mundu danak esautu da la que se avecina, da 5.000 bider ikusi dugu, olako bat, baina euskeraz. Ja. Baina semanita bodun, baina serize. Osa, kuston guai egongo zan. Bueno, jefe, ezemuz goaz? Agurtzen joan behar dugu. Bai. Ja, listo, gainean ditugu ordu batak. Ez tekezu hor botoietan efektillo. Egin da bena, tristirena. Ez bestelako efektuak, baduz. Gaur isilik dauzkagut, eskerrak. Vale. Eskerrak. Daukeu komenta barrak gauza bat, klaro, indau publi asko zutaz, baina batzen baten bali maizu follow eman, zein diezule sare sozialak, nontzare disponible? Instagramen, baina ez da askorik egoten, janiatxu normal, da gero TikToken janire atxu, janiatxu hartute da, ez dakin nok da hartute dekon, baina aben entzuten manau, negoziemos, janire atxu, eta TikToken, bai, horixe, eta gero Wattpaden desastres barioz, nonok badakizelan aldatu, bai, esan bezalez, eta, listo, beste inun. Facebook eta vamos a olvidar, sacamos de la ecuación, horrek ez di existitzen, eta LinkedIn, ez, baina jazta, Infojobs, horre da, ez, baina listo, horretxek. Ze guai. Bueno, jefe, pues... Inai irakurtzeko jarrizat, gaurko elkarrizketa da gero benetan. Badakizuan, Bai, nire urtengo zea hori zan, Joar, akordatzen zea? Bai, egia da. Ainaiz. Joe, ni hasi nintzenetik, hoi dala bile, 10 liburu irakurrita euskeraz. Jode. Zer nik esan eban, astin bat irakurriko tala, da astin bat irakurtatu. Asi, gomendaketari badaukezue. Eta zuke bai, balin badaukezu, kutzat. Bai. Nik esaten mazte zuen, nik gomendatuko zuedaz. Opa.
Bueno, bagoaz, leirek ez du boligrafarekin. Ez dakit nire zabila, ni pentsa, ez dakit jausten dagoen kamara lentan, edo ez zabil gustora boligrafoaren tapoiarekin. Ez que honek ikentzin kostillakin bueno, igual dio, berri dio. En fin. Venga, bagoaz, leire ja juer gara doala, eta gu, ez dakit, ja ordu bat againa, tragotxo bat hartzera edo poteak, zera, observe, venga, ala. Janire esker benetan gaurkoan gurera etorri izanagatik plazera izan da eta bueno, beste hilabetetxo bat, beste gonbidatu batekin egin dugu eta gauza berriak ikasi ditugu. Ez dakit? Hemen beti ikasten dugu, Bai, hombre. Bai. Kultura. Bai. Ni super ondo pasagot. Benetan, eskerrik asko. Benetan. Bueno, ondo izan, zuek ere entzuleok, mila esker gaur hortxe irratiaren beste aldean egon izanagatik, gogoratu, ataunirratia.eus atarian, entzungai izango duzuela gaurko saioa osorik, bihar ordu berean errepikapena, eta oiko podcast plataforma guztietan ere, entzungai izango dela gaurko saioa. Besterik gabe, ondo izan denoi. Aio! Agur! Especially when you've had a few. Oh yeah. All the things I heard from your ex, now they make a whole lot of sense. Already feel bad for your next to have to put up with you. Oh yeah. Worked on myself, opened my eyes. You hate my friends, turns out they were right. It takes two to make it all go right. Ego always doing the most, out of touch and not even close. Drama always follows you home, but I won't be waiting no more. Worked on myself, opened my eyes. You hate my friends, turns out they were right. It takes two to make it all go right. But with you, it's always my fault and your short views, just like a time bomb. And I think you should take a second just to look at your reflection, baby. Maybe you're the problem. Okay, you see a pattern, your point of view, got it all backwards. You should take your little finger and just point it in the mirror, baby. Maybe you're the problem. You should take your little finger and just point it in the mirror, baby. Maybe you're the problem. It's not me, it's you. It's not me, it's you. It's not me, it's you. But with you, it's always my fault and your short views, just like a time bomb. And I think you should take a second just to look at your reflection, baby. Maybe you're the problem. Okay, you see a pattern, your point of view, got it all backwards. You should take your little finger and just point it in the mirror, baby. Maybe you're the problem. You should take your little finger and just point it in the mirror, baby. Maybe you're the problem. Musikan berriena. Eta zuk nahi duzun musika. Zuk nahi duzun musika dena. Nahi duzun garaikoa. Entzun nahi duzuna. Ataun irratian dago zure musika. Momentuko kanturik handiena. Eta espero ez duzuna.
kabila altzaditza. Zuk badakizu zer entzun. Ataun irratia.